akordioaren berri ematera nator, dakizuen bezala, denok dakizute, joan den ostiralean akordio batetara iritsi ginela, Esquerra Republicana eta Euskal Herria Bilduk gobernu espainolarekin etxebizitzaren legearen inguruan. Akordio horren arabera alokairuak mugatzea lortu dugu, baita ere etxegabetzen aurkako neurriak ezartzea lortu dugu, prezioen igoera KPI-aren arabera azpitik egitea finkatu da, eta jabe handiak zein diren finkatzea labur bilduz. Luzea izan da, negoziaketa hau, luzea, intenso xamarra gainera, baina pozi gaude, errealitate batei erantzuna ematen diolako, eta errealitate batei soluzioak jartzen dizkiolako, eta herritarren eta eragileen eskaerari erantzuten diolako, ez, lege honek, eta guk bertan sartu ditugun hainbat gai. Egia da, dena ez duela soluzionatzen, lege honek, dena ez du soluzionatzen, baina bai bidea irekitzen du soluzio bidean jartzeko, eta arindu egingo du izugarri jendearen zamak, etxe bizitzak suposatzen duen zama horrek. Lehentasun mailako gai bada etxe bizitzarena, herritarrentzat, herritar guztientzat, 120 baino gehiago, soldataren 120 baino askoz ere gehiago dedikatu behar du hemen jendeak, familiek, personak, norbanakoek etxe bizitza eskuratu alizateko eta etxe bizitza duin bat izan alizateko. Elkarte autonomoan 700 eurotan dago bataz bestekoa, zenbat diru jartzen duen persona bakoitzak etxe bizitza euki alizateko, eta Donostian hau areagotu egiten da txarrerako gainera, ez? Donostian gaude eta Donostian 1000 euro suposatzen du bataz besteko ekarpena egiten dutena persona batek etxe bizitza euki alizateko. Honek daukan domino efekto guzti horrekin, ez? Hemen Donostian hau gertatzen balin bada, inguruko herrietan ere prezioak gorantza joaten dira. Eta horrek daukan kate luzea, gainera. Ze ez da bakarrikan iritik edo iriko toki batzutatik kanpora bidaltzea jendea, baizik eta horrek ere esan nahi du emanzipazio gaztei begira, emanzipazio muga oraindikan zabalago eta altuago egiten dela, eta horrek ekartzen duen kate luze batekin nolabait tenkatu egiten duena etorkizuna eta lotu egiten duena etorkizuna. Bueno, akordio honekin eta lege honekin ateak itxi ditugu espekulazioari, inbertsio funtsei ere, atea izte zaie, eta pauso bada, urrats gehiago eman beharko dira hemendik aurrera ere, baina bide bat markatu dugu, bide bat ireki dugu, eta tresna eraginkorra jarri dugu, bai udaletxe eta elkarte autonomoetan, komunitate autonomoen eskuetan, gauzak bide honetik bideratzeko. Hori da honek eskaintzen duen abantailarik handiena, eta alde horretatik Euskal Herria Bildu bezala, gauden instituzio guztietan, gauden erakunde guztietan, urrats azkarrak eta eraginkorrak proposatuko ditugu, bai oposizioan egon edo gobernuan egon. Hoxe da egingo duguna, behin legea indarrean sartzen den minutu zerotik batera, eta guzti hau egingo dugu eskubide badela, aldarrikatzen dugunean, frogatzeko gauzak egin daitezkela eta eskubidea dela etxe bizitza bat edukitzea, eta ez dela luxuzko artikulo bat etxe bizitza edukitzea. Jendartearen kezkak gureak egiten ditugu, eta hau da frogarik handiena, froga hoietako bat, jendartearen kezkarekin bat egiten dugula, eta ez hori bakarrik, ez kezkarekin bat egitea, baizik eta soluzio bidean jartzen ditugula eta soluzioak ematen ditugula. Azken finean, politika publikoak hau egin behar dutela uste dugu, hau da politika egiteko era zintzoena eta tajuzkoena, eta uste dugu politikak soluzioak eman behar ditula jendearen beharrei eta jendearen eskakizunei, eta hauxe da lege honekin egin duguna ere.